Esan bezala, garaiko alkatea dugu gurekin, Osa jauna, ongi etorria gure batzordera, eta eskarrik asko gaur gurekin izateagatik, eta zuzenean hitza pasako dizut, zure agerraldia egin dezazu. Ze dauz, 7 minutu? Ala 15. Bueno, nik itzul inguruka badirik, hasiko naiz besterik gabe irakurrita daukadan testu bat, pixkat zuei azaltzeko, gehien bat esku hartan dauzkagun gaiei buruz, pixkat ze pentsatzen dudan, eta baliagarri sortatzen zaizuen. Batzorde burua, Eusko Legebiltzarreko kideok, egun on guztioi, badakitu baina pixkat eguraia nahiko hasita dagoela eta mundu guztia bazkaltzeko gogo zibiliko zaretela, baina tira. Herri erakundetan zein euskararen aldeko zenbait elkarte eta antolakundetan izan dudan eta badudan eskarmentua baliatu nahiko nuke ezbaian dauen gaiari buruz orain arte izan ditugun irizpideak gogorarazteko bai eta horien altzuan zenbait gogoeta egiteko ere. Bat, gure araubidearen zimentarriek. Gure araubideak eskubideak aitortzen dizkie herritarrei eta obligazio instituzionalak ezartzen herri erakundei. Horiek horrela, herri erakundeen zerekina da herritarrekin eurok erabili nahi duten hizkuntza ofiziala zein nahi dela neurriak hartzea eskubide hori egikaritu dadin. Oinarrian hausi dago. Botere publikoek herritarrei askotariko zerbitzuak ematen dizkiete, herritarren zerbitzura daude, eta beraz, botere publikoek herritarren eskubideak errespetatzeko neurri eragingarriak hartu behar dituzte. Joan den mendeko 80ko hamarkadan oinarrizko eztabaida ondokoa izan zen. Herri erakundetan ari ziren eta gerora arituko ziren guztiei hastapenetik euskararen jakintza eskatzea, epe laburrera edo luzera. Edo bestelako eredu malgua abian jartzea, herri erakundeen apurka-apurkako euskalduntzea ahalbidetu nahian. Arrazoia legeari berari zerion Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioek, bete beharra dituztenek, herritar guztiei eskubide dunei zerbitzua ematea euron aukerako hizkuntzan. Euskalduntzeak bi zutarri nagusi izan ditu. Batetik hizkuntza eskakizunak, hau da, herri erakundeetako lanpostuei ezarritako hizkuntza profila, eta bestetik derrigortasun indizea. Bi zutarri horiek kontzeptu desberdinak dira. Lanpostu jakin bati euskararen jakintza maila zehatza esleitzeak ezbaitu adierazi nahi lanpostu guztiek derrigortasuna dutenik. Besteri da, baldintza bertsuetan dauden norbanakoen kasuan euskararen ezagutza merezimendutzat hartzea. Bigarren kontzeptuak ordea zedarriztatzen du hasiera-hasieratik edo bestela prozedura arautu baten bukaeran euskaraz eduki behar duen hizkuntza maila berezko gaitasuntzat hartuta. Gaizki interpretatu ez badut, EH Bildu Legebiltzar taldeak aurkeztu duen lege proposamenak bi zutarri horiek ezerezean lagatzen eta orain arteko bidea erabat arrakalatzen du. Besteak beste, 71 puntu bat xedapena. 2. Oinarrizko printzipio horien inguruan ezurmamitutako adostasunak ahalbidetu zuen ia erabat erdaldunak ziren eta euskararen ezagutza, erabilera eta presentzia oso urria zuten herri erakundeak arestian esan bezala, arian euskalduntzen joan zitezen. Bistan dago sektore politiko eta sozial esanguratsu bat, bere erabakiz, oinarrizko adostasun horretatik kanpo geratu zela. Baina ez dago zalantzarik. Euskarak inoiz izan duen susperraldirik bizkorrena, sakonena eta gure historian iraunkorrena izan du eta gaur egun ere badu. Euskara larrialdian baino susperraldian segitzen du, abiada mantsoagoan bada ere, besteak beste gure egitura soziodemografikoa aldatu eta aldatzen ari delako. Eta prozesu horretan herri erakundeen ekarpena erabakigarria izan da eta egun ere bada. Euskararen biziberritzea arrakasta kasutzat azertzen da nazioarteko foro guztietan. Gure herri erakundeetan 80ko hamarkadan euskaraz bazekien langile publikoen gutxiengoa 105%. Gehiengoa izatera igaro da oso denbora laburrean. Eta laburra, aipaturik, esan bari doa gizartean eraldaketa sakonak gertatzea xede duen hizkuntza politika batek denbora behar duela, hainbat belaunaldiren esku hartzea behar duela, eraldaketa hori pixkanaka gerta den.
ezertan ezin baitugu aurrera egin herritarren sostengu zabalik gabe, ez eta herri erakundeen gogoa eta errealismoa uztartu gabe. Biziberritzeak esan nahi du egora desorekatuan dauden hizkuntzak orekatzen joan daitezen. Deserosotasunak onestea ezinbestekoa dela, halaxe suertatzen da gizartean bestelako gaiak esku hartan dauzkagunean, esate baterako berdintasun politika ez ari garenean. Deserosotasunak bai, gizarteak aldean eraman eta hizkuntza politikaren zimentarriak, herritar guztien hizkuntza eskubideak artatzea eta jagotea, zein nahi dela darabiten hizkuntza ofiziala eta norabidea zalantzan jarriko ez dituztenak. Azpimarratu behar da, hainbatetan iradokitzen denaren kontra, gure araubideak ez duela euskara gaztelaniaren gainetik jartzen. Alderantzizkoa da egoera. Estatuan indarrean dagoen araubideak, besteak beste konstituzioaren 3. artikulua, gaztelania ezartzen duelako beste hizkuntza ofizialen gainetik, gaztelaniaz jakitea bete behar eta erabiltzea eskubidea dela dioenean, eta hizkuntza ofizialen ezagutza aldiz herritarren borondateren esparrura mugatzen du konstituzioak. Azken aldion epaiak eta bestelako irizpenak ezagutu ditu besteak beste administrazioaren euskalduntzearen ingurubarrean. Nogo epai guztiak ez direla maila eta izara berekoak, baina zalantza izpirik ere ez dago, auzibidera eraman diren gai batzuk eta epaitegien jarrera arrakalatzen ari dira duela hamarkada batzuetatik ona egon den adostasuna eta egin den bidea. Guztiaz ere epaitegietatik haratago edatzen ari da lainoa. Inguruabar horretan komeni da oso gertutik jarraitzea besteak beste Valentziako erkidegoan edo Balear uhartetan jasotzen ari dena. Horrek adierazten duelako, Espainian beste batzuk gobernatzera iritsiz gero, araubidean berariaz eginiko aldaketen bitartez gerta daitekena hizkuntza gutxiagotuen indarberritzearen inguruan. Horiek esan da, uste dut horrekin batera komeni dela azpimarratzea gure herri erakundetan azken 2 urteetan hizkuntza eskakizunak eta edo derrigortasun indizeak barruratzen dituzten milaka eta milaka lanpostu egonkortu direla, inolako zalapartarik eta arazorik gabe egonkortu ere, milaka. Esandakoa baina ez digu paradarik eman behar geure burua edarresteko. Bada datozen urteetan, milaka eta milaka enplegatu publikok erretiro hartuko dute, eta beraz komeni da orain arteko bilakaerari segida emango badiogu, gaurdainoko adostasunean aurrera egitea. Horixe da nire ustez Eusko Abertzalea Legebiltzar taldearen proposamenaren oinarria. Izan ere 2 bide daude, bata, orain arteko bidea alboratzea eta berria jorratzen hastea, eta bestea, gaurdaino egindako bidean aurrera egitea. Etorkizunean urratu behar dugun bidea segurtasunez horniturik. Jakin dakigun arren, gauzak dauden eran, epaitegien esku hartzea bilatzeko batzu darabiten estrategian ez dutela etxiko. Eta epaileek euren jarrera aldatzen ez badute eta horretan ere pedagogia soziala egitea zenbestekoa da, epaiak bata bestearen atzetik etor daitezke. Herritaren artean frustrazioa eta zinegona indartuz. Nola nahi ere ez dago gauzak daudenean geldirik egoterik. Testuinguru horretan ez litzateke txarra izango Konstituzio Auzitegiaren ekainaren 26ko 82/1986ko epaia gogoraraztea. Eta sakondu ahal izateko behar beharrezkoa da gauza guztien gainetik ezinbestekoa orain arteko adostasuna zaintzea. Bai eta hori zimentarritzat, oinarritzat hartuta, adostasun horretatik kanpo egon direnekin adostasuna bilatzeko ahalegina egitea ere. Hala baina ahalegina guztiok egin behar dugu. Handiguraz, baina maximalismori gabe. Eta tentuz eta ardura handiz, jokoan asko dagoelako, epe laburrera beharrean, taktikan pentsatuta titularra bilatu beharrean, epe luzera osnartuta azken batean, datozen 2 hamarkadei begira jartzea da euskararen biziberritzeak behar duena. Euskararen biziberritzeak guztiona ahalegina behar ditu. Guztiona. Abertzale direnena, zein ez direnena. Iraganak erakutsi digu euskararen biziberritze aldi honen oinarrian, arrakasta kasu honen azpian, badagoela euskararen indarberritzea askotarikoen arteko ahaleginaren emaitza. Euskaldun ona, helduaron euskara ikasten ahalegindu direnena,
Ezagutzera iritsi ez arren euskararen sustapenaren eta transmisioaren alde jardun dutenena, askotariko pentsaerak bilbatu ditu eta behar ditu euskarak. Askotarikoak kolorean hitzekoa direlako gure gizartea eta gure hiztunak. Ramon Zaizar Vitoria idazleak ondokoa zioen. Euskara eta nazionalismoa banandu bai, baina nazionalistek euskarari uko egin gabe. Alegia besteek bereganatu behar dute euskara. Elebitasunaren aldeko tolerante ziniko asko dago ulertu nahi ez duena ezin dela gizarte elebidunik sortu, hiritar elebidunik gabe. Ikuspegi praktikotik, herri erakundeetan euskararen jakintza zabaltzen segitzeak ahalbidetzen du herritarren hizkuntza eskubideak bermatu ahal izatea. Udal txiki bateko alkatea naiz ni. Gure baliabideak urriak dira. Egunean zehar hainbat alditan, hainbat zerbitzu pertsona bakarrak eskaintzen ditu. Pertsona horiek guztiek euskararen gutxieneko ezagutzarik izango ez balute, bidera ezina izateke herritarren nahi duten hizkuntzan euskaraz edo gaztelaniaz edo bietan hartatu ahal izatea eta kalitatezko zerbitzua eskaintzea. Jakindakit zaitasunak eta ezintasunak ugaria direla herri erakunde askotan. Zerbitzua bikoiztu ezin direlako, aldi berean toki eta zeregin guztietan, bi hizkuntzatan herritarrak hartatuko dituzten zerbitzuak behar ditugu. Amaitzera noa. Hizkuntzaren erabileran urratsak egin ahal izateko ezinbestekoa da non nahi, bereziki hiri eremuetan, euskarak bizialdirik bizkorrena duen espazioetan jauzi egitea. Euskara erosotasunez erabiltzeko eremuak eraikiz, hizkuntzaren ezagutzan aurrera egin dezagun gogotik landuz, eta horrekin batera ez ezagun ahaztu, euskara une oro eta eremu orotan etengabe bizi berritzen ari garela, eta garrantzitsua dela herri erakundeetan gure hizkuntza ezagutzatik erabilerara jauzi egin ahal izateko, euskara harreman, zerbitzu eta lan hizkuntza bilakatzea. Aldi berrian, bultzada berria erabakigarria emango lioke jarrera horrek gure hizkuntzari. Uste osoa daukat hizkuntzen ezagutzak eta horren barruan hizkuntza ofiziala den gure euskararenak ateak irekitzen dituela eta gizartea ehuntzen saretzen laguntzen duela baldin eta ikuspegi zentzudun eta irekia baliatu zaren aldeko langintza marrazten badugu. 2027 urtean 40 urte beteko dira Koldo Mitxelena hizkuntzalaria eta euskaltzaina hiltzala. Honek ondokoa zioen. Gure herriak herri artean bere tokia behar duen bezala, hizkuntzak ere berea aurkitu behar du hizkuntzaen artean. Handikeriazko menturari gabe iraupena eta hazkuntza segurtatzeko behar adinako tokia. Diglosiaren purgatorioetatik iesi goazela, ez gaitezela getuaren infernuan eror. Hizkuntza integrazioa beste ezein bezain beharrezkoa dugu. Mila esker guztioi. Eskerrik asko, Osa jauna, legebiltzar talde 5 minutuko epemugan beste zerbait gehituko bazenu. Bueno, nik guztioi eskertu, iruditzen zait heldulekuak dituzuela, azken finean zuen artean iritsi behar duzue, iritsi beharreko adostasunetara, beti ere errealismoarekin, ambizioarekin, errealismoarekin, nondik abiatzen garen oso jakitun garela. Ni akordatzen naiz, 80ko hamarkadaren hasieran, Atxuriko eskoletan, euskara klaseak ematen nenbilela, han urrertzen zitzezkidan gurasoen kezka zein zen, eta gaur egungoen gurasoen kezka zein den, asko aldatu da ordutik ona. Eta nik beti ikusi izan dudana da, leku eta lurralde guztietan, ze euskarak lurraldeak baditu, eta realitate askotarikoak baditu. Askotan zeinbaitetan horretaz hartzen ez pagara ere. Euskaren aldeko langintzak, borondate diferenteak uztartu eta bilbatu dituela. Eta hori da ezinbesteko motorra hizkuntzaren bizi berritzearekin segitzeko. Uste dut Alderdi Popularetik ez dagoela inor, baina bai, badago, nik beste kontu bat ere azpimarratu nahiko nuke, ezta? Alderdi Popularrak historikoki izan ditu euskararen eremuan lanean ibili direnak. Besteak beste euskaltzainak ere izan dira. Alderdi Popularreko kideak eta oso gertukoak. Burura datorkit San Cristobal bera izan zela urteetan Araban diputatu. Alderdi Popularra bide gurutze batean dago. Eta iruditzen zait oso ondo pentsatu beharko litzatekela
ataka edo bide gurutze horretan zein norabide hartu. Norabide bada, akordatzen naiz, Europako erregio hizkuntzen gutuna berresteko proposamena Jose Maria Aznarrek eraman zuen Espainiako gobernu burua zela, Espainiako kongresura. Nik uste dut Europako kartaren inguruan eta baita ere Galizian garatzen ari diren hizkuntza politikaren inguruan badagoela adostasunetara iristeko modua. Baina, badago beste errealitate bat, azken aldean gorpuzten ari dena. Eta da, Valentzian aipatu duen bezala edo Balear uhartetan gertatzen ari dena, non Europan azken aldion gertatzeu ez den prozesu bat gertatzen ari den. Eta funtsean da, herritarrei hizkuntza eskubideak kimatzea, eta aldi berean herri erakundeen zeregina nolabait lausotzea. Uste dut bide gurutze horretan, nik uste dut historikoki, Alderdi Popularreko kideak, ezagutzen ditu batzu, gainera besteak beste Bilbon ere zinegotzi bat ere badago, berarekin oso harreman hurbilekoa daukadana, eta iruditzen zait hori oso ondo pentsatu beharko zenuketela. Madrilen dagoen haizea, askotan ez da hain zuzen ere haizerik egokiena eta aldekoena, aldekotasunak eta osasunak bilatzeko. Eta iruditzen zait, amaitzeko beste kontu bat, ez da? Jarri behar gara 20-30 urteko perspektiba batean. Iraganak ekarri gaituen tokira, lehen azpimarratu dut, nazioarteko foru guztietan Euskararen biziberritzea arrakasta kasutzat hartzen da, eta arrakasta kasu horren azpian dagoena da, funtsean jakin izan dugula, tentuz, arduraz, malgutasunez, eta hainbatetan, zenbaitetan errauntzi eginez eta beste hainbatetan ausardiaz jokatu dugun neurrian. Eta horixe da bidea, azken finean hizkuntzaren biziberritzeari bultzada emateko. Hemen nik inoiz aipatzen dut amaitzeko zeretan, ni bizi naizen eremua nola oiz mendia daukagun. Azkenean hizkuntza biziberritzen kontuetan, bizikleta baten gainean jartzen baldin bagara, taldaz gora jartzen baldin bagara, etengabe eman behar zaie pedalei, gorrantza egiten segitzeko. Eta arazoak ez dituzte bakarrik hizkuntza txikiek, hizkuntza hegemonikoek ere bai. Hori ere pentsatu egin beharko genuke. Naiz eta arriskoan ez dauden. Eta arrisko handiagoa bizi dugun hizkuntza gutxiagotuetan ari garenok. Baina azkenean saiatu naiz planteatzen 50 urteko bilbide luze honetan, nik zer bizi izan dudan eta nire uste zeintzuk diren aurrera begira kontuan eduki genituzkeen heldulekuak. Mila esker guztioi. Eskerrik asko, Osa jauna, hor gurekin izatea.